guk uste dugu, berdintasunaren arlo hori, eratu beharra daukagula baita ere hizkuntza irizpidetara. Esaten dugu guk, bokazioa daukagula desberdintasunari aurre egiteko aspektu sozialetan adibidez, ez guk beti esan dugu, legealdi honetan hasi ginenetik, gure bokazioa dela ba, desberdintasun sozialen ikuspegitik Gipuzkoak ba, Gipuzkoa izatea mundu mailan desberdintasun gutxien dagoen, gutxienetakoa dagoen zera lurraldea. Genero ikuspegitik baita ere, gizon eta emakumeen arteko desberdintasunaren ikuspegitik hor ere, ba, bokazioa daukagu urratxe importanteak eta sendoak egiteko. Alegia, desberdintasun horri ere aurre egiteko bokazioa daukagu eta garbi daukagu baita ere hizkuntz desberdintasunari aurre egiteko erabakia hartu dugula eta azkenean desberdintasunaren aspektu diferenteetan ba guk gure estrategia eta gure agenda sendoa edukitzeko bokazioa daukagula, ez. Marko hortatik, bueno, iritsi gara plan estrategikoa definitzera eta honek emango digu urrengo laburterako jardun marko bat.